konstituzionala honen heriotz agiria baino ez da. Estatutua agortua dago. Erabat gaindituta dagoen egoera politikoaren isla da eta. Ondorioz, euskal gizarteak ez du bihar ospakizunetarako arrazoirik. Gizartearen gehiengoak hiritarren borondatea errespetatuko duen marko juridiko-politikoaren aldeko apustua egin du. Euskal Herriaren autodeterminazio eskubidea errespetatuko duen markoa eskatzen du. Estatutuak ez du herri honen aldarrikapen nazionalak asetzeko gaitasuna. Eta gainera, ezin die Madrilen erabakitzen diren eskubide politiko eta sozialen murrizketei aurre egin. Estatutuak bezala, Nafarroako foru hobekuntzak, herri borondateak inoiz berretsi ez duena, herriaren asimilazioa beste helbururik ez du izan. Horregaitik, PP, UPN eta PS-PSNek Euskal Herria bi tresna hauei lotuta jarraitzea nahi dute. Hori zera hain zuzen, PP eta PSOE estatutuari lotuta jarraitzeko arrazoia. Naiz eta, herri honek marko politiko berri batera joateko asmoa argi utzi duen. Marko berri horrek gizartearen gehiengoaren nahiari erantzun behar dio, eta alderdi politikoen arteko elkarrizketa eta adostasunetik iritsi behar da. Inolako beto eta bazterketarik gabe. Gure apostua, Bildu eta sobiranismoaren apostua, Euskal Herriak duen erabakitzeko eskubidean sakontzea da. Gaur, Euskal Herrio nazio bezala aitortu eta gizarteari bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea onartzen duen marko juridiko-politikoa aldarrikatzen dugu. Euskal eszenatoki politikoan azken 2 urteetan eta bereziki, azken hilabeteetan, are gehiago, azken egunetan eman diren aldaketek ere demokrazian sakontzeko bidean jartzen gaituzte. Azken astean, aldaketa garrantzitsuak eman dira. Etaren adierazpen historikoak gatazka politikoari heltzeko beharra azpimarratzen du. Eta gatazka politikoa Euskal Herriaren aitortza eta erabaki ahalmenaren ukazioan datza. Arazo politikoari heltzeak konponbideak behin betiko izan dadin ekarriko du. Euskal gizarteari hitza eman behar zaio eta erabakitzeko eskubidea aitortu. Normalizazio politikoaren korapiloa askatzeko lanean hasteko unea iritsi da. Egitura juridiko-politikoa eta gizartearen nahia uztartu egiteko unea. Horixe baita normalizazio politikoa. Gizarteak bere eredua erabaki dezala aukera guztiak mahaigainean daudela noski. Aukera historikoa dugu guztion aurrean. Eta Euskal Herriaren aldaketa politiko eta sozialarekiko arduraz jokatu behar dugu. Demokraziaren bidez, Euskal gizarteari hitza emateko garaia iritsi da.